Ikusiko dugu nola sortu avatar bat Bitmoji aplikazioa erabiliz. Horretarako ni Play Storera joan naiz eta deskargatu dut Bitmoji aplikazioa. Bakarrik Play Storeen idatzi Bitmoji eta deskargatu eta instalatu. Banago hasierako pantailan eta niri sortzen zaila crear avatar eta iniciar sesión con correo electrónico. Ni banikoan ja hori korreo bat sartuta Bitmojin, orduan behar bada ez dituen hartuko orain beste bat jartzen, eta orduan zuei eskatzen badizue noski hasieran beti eskatuko dizue korreo bat jartzea edo. Egingo duzue, erregistratu Bitmoji aplikazioan, eta zuen korreo eta beste kaldera pare bat erantzun eta besterik ez. Eginda dagoenean, baldin badaukagu ja eginda erregistroa, egingo dugu crear avatar. Eskatuko dugu nahiz den gure urtebetetxea, hemen, asmatuko dugu, pizka bat, berdin da zen jarri, eta esango diogu continuar. Orain eskatzen digu korreo bat, nik baneukan hori jarrita, eta orain pasaitza. Espero dut hau izatea. Esaten dit que ya se ha registrado Bitmoji este correo, orduan jarriko dio beste bat, hobeto, horrela erabiltzeko nik neukana. Erabiliko dut hau, Jose Classroom, eta utziko dut pasaitza berbera, edo aldatuko dut. Banago erregistraturik, gero gogoratu zein konturekin erregistratu zareten noski, eta gogoratu pasaitza. Hasiko naiz avatar sortzen, eta orduan lehenengoa izango da, aukeratzea mutila ala neska naizen. Mutila naiz, esaten dit egiteko selfie bat, nahi baduzue egin selfie bat, eta bada horrekin, egingo dugu, selfie bat nola ateratzen duen, saltatu aldugu eta egin, irudiak erabiliz. Baina, egingo dugu selfie bat, emango diogu baimena, erabiltzeko, egingo dugu selfie, suposatzen da berak hartuko duela nire aurpegia eta pizka bat antzekoa jarri, hori, posiblea da hori izatea pizka bat antzekoa edo, eta hemendik aurrera hasiko gara aukeratzen, gure ezaugarri guztiak. Lehenengoa izango da el tono de piel, aukeratu aldugu nahi duguna, utziko dugu hori, lehenengoa, orain aukeratuko dugu ilea, nik pizka bat gehiago daukat, oraindik, orduan, bilatuko dut. Ez dituzten, behar bada zuei behar bada hartu du zeo zer, idea, hemen, utzi gora bera, laburra edo, laburra ematen dut batzuetan, horrela utziko dut. Eta idearen kolorea, eta hor joango gara aukeratzen, bibotea daukagun edo bizarra, hemen, forma de ojos, zein formarekin nahi dugun, hori joango zarete aukeratzen, hor dago aukera pilo bat aldatzeko gure ezaugarriak eta jartzeko nahi ditugunak momentu batean. Lortu arte, gutxi gora bera, antzekoa izatea, agertzen den personaia, gure antza izan arte. Joango gara aukeratzen, denetarik daukagu, sudurra, aurpegia, ahoa, denetarik daukagu aukeratzeko, orduan joango gara aukeratzen poliki-poliki, rasgos de mejillas eta hemendik egongo da, behar da baita ere hori komplexion fisika edo, jarriko dugu pizka bat normala, beta horrekoa ditugun ala ez, beste ezaugarrien bat, nahi badugu jarri, eta arropa, jarriko diogu arropa bat, bilatuko aldugu gu nahi dugun arropa, zapatak, eta denetarik aukeratu aldugu, hor ibili pizka bat bueltaka bilatzen zein formarekin jarri nahi duzuen, avatar egin arte. Hor frogatu, eta eginda dagoenean, egingo dugu guardar.
Venga, vale, Bitmoji para Geboard, vale, muestra cómo, izango diogu zez, Geboard barruan jarri alda, baina, bueno, venga, al teclado de Google, venga, zabatuko dugu berriro, venga, eta hemen badaukagu ja, gure ikono edo gure avatar guztiak. Ikusten duzuenez, gero ikusiko dugu ordenagailuan, baina hemen agertzen dira guztiak batera, gero estentzioan agertuko dira pizka bat sailkatuta, eta orduan bakarrik egin beharko duguna izango da momentu batean, PowerPoint batean, aurkezpen batean edo geniali batean jartzeko, aukeratuko dugu aproposa den bat ariketarako eta txertatuko dugu hor bertan. Noski baitare, hauek, erabilia ditugu baitare, gure perfila jartzeko Googleen edo Facebooken edo horrelako batean. Vale? Bueno, behitu hemen, goian, badaude saikatuta, hori, pizka bat, gaiaz gaia. Egunon, kaixo eta bar, vale. Batzuek badaukate testua, noski, eta gazteleraz. Nik begiratu nuen eta ezin da aldatu pena bat da, ezin aldatzea, editatzea, irudi bakoitza, adibidez hau editatzea, eta momentu batean jartzea edo letra aldatzea, ez da. Baina egin aldugu, Photoshop edo horrelako antzeko programa bat erabiliz. Badaukago egin da gure avatar, badaukago hor irudi guztiak, gero ikusiko dugu, estentzio hori erabiliz, nola txertatu aplikazio desberdinetan.